Bai, hoixe. Arratsaldeon. Edo Gabon. Edo Gabon, zer moduz? Gaur? Orain. Afari goxo bat. Erne. Afari goxo bat. Legatza saltzan. Legatza mesedez. Non dago? Hor mai gainean. Bai? Bai gizona, hor poltsan. Jarri hor. Hemen? Bai, lehiondoan. Prest dago, ez da? Bai, noski, baina... Baratxuriak bilatu, bitartean. Non daude? Apalean, zaku txiki horretan. Baratxuriak... Zenbat? Ale batzu. Lau? Bai, lau. Ongi, orain txikitu. Begira, kazuela jarri. Olioa bota. Eta gero? Baratxuriak. Eta itxoin. Maia jarrita dago? Ez. Erne. Lasai. Kontuz. Legatza. Non dago? Lehiondoan. Horatzean, begira. Besterik? Ogia eta ardo amaian daude? Ardori badago. Bai, badago. Non? Maiatzean, aulkian. Ardoa... Bai, hemen dago. Perresili badago? Begiratu poltsan.
Bai, badago. Zapia, mesedez. Zure atzean dago. Non, Sukalde horrean. hemen dago, bai. Ederra. On aldago. Zerbait falta. Gatza, Horixe, gatza. Badago gatzik. ez dago. Nor bizi da hor ondoan? Auskalo, Badago inor? itxoin pixka bat. Argi bili, Lasai. Kaixo, aizu barkatu, gaz pixka bat mesedez? nola ez ba, aurrera? Eskerrik asko. Agur. Afaria prest dago. Inor falta da? Ez. Ezer falta da? Ez. Hasi ba? Erne. Orain. H, I, Z, T, E, G, I, A. Hiztegia. Zapia. Zapi bat. Zapi batzu. Baratxuria. Baratxuria. Baratxuriak. Olioa. Olio berria. Olioa. Gatza. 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 Gosaria. Gosaria. Bazkaria. Bazkaria. Afaria. Afaria. Apala. Bi apal. Apal batzu. Leioa. Bi leio. Leio batzu. Sukaldea. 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 Ohea. Ohe txikia. Ohe haundia. Igandea. Igandeak. Poliki.
Azkar. Poliki. Azkar. Sartu. Irten. Irten. Sartu. Txikitu. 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 Bilatu. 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 Jarri disko bat. Jarri hor. Eta hauek non? Jarri hemen, bai gainean. Bota. Bota? Ze, orain? Bai, bota, bota. Bitartean, gurpiltzarra sartu. Bazkaria prest dago? Ez, oraindik ez. Bitartean ireki botella hauek. Arantzabal medikua hemen dago? Bai? Itxoin. Bitartean horre xeri. Utzik. Beteta. Whiskia? Utzik. Beteta. Dena hemen dago? Bai, dena hemen dago. Ur berorik badago? Bai, hor. Ongi. Xaboirik badago? Ez. Ez dago xaboirik. Lasai. Martin! Aizu, xaboia eta zapi bat hartu. Ongi da. Xaboia eta zapia. Aizu, xaboiri badago? Bai, badago. Horatzean. Eskerrik asko. Baratxuririk badago? Ez dago baratxuririk. Xaboirik badago? Bai, badago. Baratxuririk badago? Ez dago baratxuririk. Bai, hoxe!
Arratsaldeon. Edo Gabon. Edo Gabon. Zer moduz? Gaur, Orain. afari goxo bat. Erne. Afari goxo bat. Legatza saltzan. Legatza mesedez. Non dago? Hor mai gainean. Bai? Bai gizona, hor poltsan. Jarri hor. Hemen? Bai, lehiondoan. Prest dago, ez da? Bai, noski, baina... Baratxuriak bilatu, bitartean. Non daude? Apalean, zaku txiki horretan. Baratxuriak... Zenbat? Ale batzu. Lau? Bai, lau. Ongi, orain txikitu. Begira, kazuela jarri. Olioa bota. Eta gero? Baratxuriak. Eta itxoin. Maia jarrita dago? Ez. Erne. Lasai? Kontuz. Legatza. Non dago? Lehiondoan. Horatzean, begira. Besterik? Ogia eta ardoa mailan daude? Ardori badago. Bai, badago. Non? Maiatzean, aulkian. Ardoa... Bai, hemen dago. Afaria prest dago. Inor falta da? Ez? Ezer falta da? Ez?
Así va. Erne. Orain. H. I. Z. T. E. G. I. A. Hiztegia. Zapia. Zapi bat. Zapi batzu. Baratxuria. Baratxuria. Baratxuriak. Olioa. Olio berria. Olioa. Gatza. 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 Gosaria. Gosaria. Bazkaria. Bazkaria. Afaria. Afaria. Apala. Bi apal. Apal batzu. Leioa. Bi leio. Leio batzu. Sukaldea. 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 Perrexili badago? Begiratu poltsan. Bai, badago. Zapia, mesedez. Zure atzean dago. Non? Sukalde horrean. Hemen dago, bai. Ederra. On aldago. Zerbait falta. Gatza. Horixe, gatza. Badago gatzik. Ez dago. Nor bizi da hor ondoan? Auskalo. Badago inor? Itxoin pixka bat. Argi bili. Lasai. Kaixo? Aizu barkatu, gaz pixka bat mesedez? Nola ez ba, aurrera. Eskerrik asko. Agur. Ohea. Oe txikia. Ohe haundia. Igandea. Igandeak. Poliki. Azkar. Poliki. Azkar.
Sartu. Irten. Irten. Sartu. Txikitu. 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 Bilatu. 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 Jarri disko bat. Jarri hor. Eta hauek non? Jarri hemen, bai gainean. Bota. Bota. Ze, orain? Bai, bota, bota. Bitartean, gurpiltzarra sartu. Bazkaria prest dago? Ez, oraindik ez. Bitartean ireki botella hauek. Arantzabal medikua hemen dago? Bai,